Kaixo, hemen daukagu beste ekuazio bat. Ekuazio honetan biderkadura nabarmenak agertzen dira, lehengo burutzeko, eta kasu honetan ikusten dugu agi bikarratu erako biderkadura nabarmena. Eta bestian aken B karratu erakoa. Lehengoan A X da eta B lau. Eta hemen A, BX eta bat da B. Beraz, garatzen badugu formulak esaten dutenaren arabera, edukiko dugu A karratu, hau da, X karratu, gehi B bider A bider B, gehi B karratu, ken eta orain zabaltzen dugu gako bat, egiteko bigarren biderkadura honen garapena. A karratu, hau da, BX karratu, ken B, bider BX, bider bat, gehi bat karratu. Berdin, 8x. Eragiketak egiten duguz, bx bider lau 8x da, gehi lau karratu 16. Ken, eta hemen barruan daukagu lau x karratu. Ken, bi bider bx, lau x, gehi bat, berdin, 8x. Orain gakoak enduko dugu. Kontuan izan, dagozen ikurrak, gakoen aurrean, aldatuko dabela barruko ikur guztiak. Orduan, segitzen dugu, hemen ez dugu aldaketarik egingo, baina, orain datorren guztia, zeinuz aldatuta doa. 8x berdin. Orain gai antzekoak batuko ditugu x karratu, ken lau x karratu, minus hiru x karratu da. Eta 8x, gehi lau x, eta beste 8x hemen. Beraz, 8x ekin, elkarrekin ezabatzen dira, beraz, gehi lau x bakarrik eratzen da. Gero daukagu, 16, ken bat, beraz, gehi 15. Berdin, 0. Orain identifikatzen ditugu, bigarren mailako ekuazio honetan, zein dan A, zein dan B, eta zein dan C. A, minus hiru, B da lau, eta C da 15. Beraz, formularen arabera, bigarren mailako ekuazioen formularen arabera, x berdin, minus b, hau da, minus lau, gehi ken, erro karratu. B karratu, lau karratu, ken, lau, bider A, eta bider C. Zati, bi bider A, bi bider minus hiru. Berdin, minus lau, gehi ken, erro karratu, 16, eta hemen ikurra plus bihurtzen da, minus bider minus dagoelako. Lau bider hiru, 12, bider 15, ehunda laurogei da. Bi bider minus hiru, minus 6. Erroketa barruan, ehunda laurogeita 16 geratzen da. Zati, minus 6. Ehunda laurogeita 16-ren erro karratua, hamalau da. Beraz, soluzioak dira batuketa eginez, minus lau gehi hamalau, 10, zati minus 6. Simplifikatuta eta ikurra zenbakitzaileari ipinita, minus bost eren. Kenketa eginez, minus 18, zati minus 6. Minus zati minus plus, hiru. Beraz, soluzioak dira minus bost eren eta plus hiru.